Egunon. Bueno, Santosek esan bezala, gu Nafarroatik etorri gara, Ester eta biok, orduan gure azalpena bion artean eginen dugu. Eta, bueno, han dugun, edo izan dugunaren gutxi gora berako panorama azalduko dizuegu. Bueno, lehenik eta behin, 1989an Ester lanean hasi zenean Euskara taldean, Hezkuntza Departamentuan, berak Ulibarri ezagutzen zuen eta ara eraman zuen eta nolabait ere ara egokitu eta ahalbidetu zuen 52 bat ikastetxe nolabait ere Ulibarriren diagnostikoa eta ondorengo normalizazio plana edo egitea. Baina kontua da, Nafarroan genituen baliabideak momentu hartan ez zirela nahikoa, eta egitasmoa hasi zen, baina, eta zenbaitetan jarraitu ere, baina, esan bezala, baldintzak ez ziren egokienak izan, ez? Hainbat laguntza ekonomiko puntual eman ziren, baina, hortxe gelditu zen kontua, bai. Hala ere, aipatu behar dugu ikastetxeak haien kabuz jarraitu zutela, bai Ulibarriren barneko eskemaren baitan, edo Eluiarrek hasitako eraldatze prozesuekin, edota ikastetxeek haien kixa, ez? Hori izan zen momentu hartan sortu zen egoera eta urtetan ere izan duguna. 2007-2008an Euskara Talera iritsi zen formazio eskaera bat, eta formazio eskaera horri erantzun behar izan zitzaion, eta hortik aurrera sortutakoa izanen da guk hemen pixka bat kontatuko duguna. Formazio hori prestatzen Ester eta biok hasi ginen, eta garbi izan genuen hasieratik ordura arte egindako lana probestu behar genuela eta nolabait ere uztartu behar genuela hortik aurrera egiten zenarekin. Kontuan izanik genituen baliabide urriak. Guzti horretan Ulibarrik zer ekarri digu. Gu azpimarratu nahi ditugu batez ere 3 gauzatxo, guretzako baliagarriak izan direnak. Lehenengoa da, Ulibarrirekin batera bidea egiten joan izan garela, eta bidaideak izateak dituen onura guztiekin. Bigarrena da, ikasteko eta formaziorako baliabideak eskaini dizkigula, eta guk hortan ahal izan dugun guztia aprobetxatu eta jaso egin dugu. Eta hirugarrena, elkarren ondoan aritu gara, jakinda guk beste bide bat ireki behar genuela, nahita ez, gure abiapuntua eta gure baldintzak guztiz bestelakoak direlako. Esan bezala, formazioaren erronka Ester eta bioi planteatu zitzaigunean, esan bezala, ikastetxek egindako lana probestu behar genuen, ezin genuen zerotik abiatu, irakasleek ordura arte egindako lana aintzat hartu behar genuen, eta egoeraren hainbat elementu ere kontuan hartu behar genituen. Zertarako, zalantzari gabe lehentasunak finkatzeko, eta irakasleen ilusio eta lanari alik eta etekin handiena ateratzeko. Hori da kontua. Eta gaur azalduko duguna batez ere da, guzti horretan ze elementu ikusten ditugun, edo ze elementuei erreparatu diegun. Hor ikus daitezken bezala, lehenengoa da lan egiteko modua, guk lan egiteko moduan hainbat oinarri kontuan hartu ditugu. Bigarrena da, formazioaren gakoa guretzako non dauden, gure abiapuntutik, eta horietako 2 elementuri erreparatuko diegu, motivazioa gelan eta ahozkoa gelan, eta azkenik gure iturriak zeintzuk izan diren. Lan egiteko moduari dagokionez, esan behar dugu lehenik eta behin irakasle taldearen hausnarketa bultzatzen saiatzen garela. Iruditzen zaigu irakaslei entzuina egin behar zaiela, edo egin behar zaigula, eta hortik abiatu behar dugula. Bigarrena da elkarrekintza. Irakasleen artean bultzatu behar dela elkarrekintza hori, eta baita
irakasle eta kasu honetan gure artean, bai. Horrek ere, nolabait ere, gu mugiarazten gaitu eta zenbait gauza askotan egokitu behar izaten ditugu, bai. Hirugarrena, mugimendua. Mugimenduarena egokia ikusten dugu askotan formazioan irakasleei lanetik datoz eta horretan ikastaroan edo formazioan zentratzen laguntzen die, talde askotan kohesionatzen eta batzen laguntzen du eta tartekatzen dugu. Hurrengoa da galdetegietatik abiatzen garela, bai? Zergatik, irakasleei galdetzen diegu zein den haien kezka hori hasiera-hasieran egiten dugu, pixka bat egokitzeko ere haiek ze espero duten eta guk ze emanen diegun. Hor errezeten kontua beti agertzen da eta guri tokatzen zaigu esatea guk errezetarik ez dugula eta erresistentzia handia izaten dugu hortan, bai? Edo nola lantzen duten ahozkoa, edo zer egiten duten ikaslea motibatzeko, hortik abiatzen gara. Eta gero ja horri nola baiteko guk dugun erantzun txiki hori eman ahal izatea, bai? Hurrengoa talde dinamika da, talde dinamika ere talde dinamika bultzatzenen saiatzen gara. Horrek aukera ematen duelako ere irakasle guztiek hitz egiteko, gehienen iritziak, guztienak ez bada gehienen iritziak ateatzeko eta nolabait ere jakiteko egoera zein den. Eta azkenik errepasoa, bai? Errepasoa egitea eskatzen diegu, guretzako oso baliagarria izaten da, saio batetik bestera hori egiten dugunean, edo bi saiotik egiten dugunean, horrek pixna handiak ematen dizkigulako guk nahi genuena ea transmititu dugun jakiteko, eta irakaslek ere gurean nola hartu duten ikusteko, bai? Hurrengo atala formazioaren gakoak izanen da, eta hemen nik 3 puntutxo aipatuko ditut eta gainerakoak esterrek esanen ditu. Oinarri soziolinguistikoak. Guretzako oinarri soziolinguistikoa jasotzea irakasleek garrantzitsua da. Gu soziolinguistikatik hurbil gara azkeneko 20 urte hauetan, eta iruditzen zaigu gauza askotan irakasleek aurreiritziak eta dituztela, eta benetan ez dutela ezagutzen, edo ez dugula ezagutzen teoriak zer dioen. Bi oinarri hartzen ditugu, Fishman eta Txepetx, iruditzen zaizkigu gure egoerara hurbiltzen direla, eta horretarako Mikel Zalbideren artikulu batez baliatzen gara, Fishmanen ikuspegiaz kontuan hartzeko, ahuldutako hizkuntza biziberritzea teoriak zer dioen, bai? Oinarri horiek ematea irakasleen aurrean arazoaren tamainaren neurria argitzen laguntzen digu, eta beraz, zalantzari gabe, garrantzitsua da. Hurrengoa da, erdigunea. Hau, etengabe azpimarratzen dugu, guretzako oso garrantzitsua da, zergatik, gure ustez, irakasleek erdigunetik lan egin behar dutelako, eta irakasleen erdigunea ikasgela da. Irakaslearen eragina hor nabarmenagoa da, hori da irakaslearen bere-berezko lan eremua. Eta hau etengabe azpimarratzen dugu, sarritan ikusi dugulako, irakasleek eskatuak egotea ikasleek euskaraz egiten ez dutelako, eta hori konpondu nahian eskolaz kanpoko jardura planteatzea, eta inoiz ez, edo oso gutxitan, zalantzan jartzea irakaslearen lana ikasgelan. Hurrengoa da desikastea, irakasleok ahalegina egin behar dugu ditugun hainbat iritzi eta aurreiritziei lehen aipatutako oinarri soziolinguistiko horretatik eta didaktikoetatik aurre egiteko. Eta nik aipatuko dudan azkenekoa da aldaketa metodologikoa proposatzen dugu neurri batean bederen irakaslea isiltzea, ikaslea gehiago hitz egitea, ikasgelearen antolamentua ahal dela egokitzea, aldatzea. Eta orain esterrek motivazioa eta ahozkoa gelan aipatuko dizue.